honetan Euskal Herria Bilduko kideok lanbideren bulego honen aurrera etorri gara, zertara. Esatera, murrizketa soziali gabeko aurrekontuak Euskal Autonomia Erkidegoan posible direla. EAJ-PSE-rekin itzartu nahi duen aurrekontu proiektuak, berez gertatzen ari den austura sozialaren kronifikazioa dakar berarekin, murrizketen kronifikazioa. Uste dugu ez dela onargarria inolaz ere eta gainera posiblea dela eta egingarria dela benetan hemen eta orain bestelako aurrekontu batzuk egitea. Horregatik, bihar goizean Euskal Herria Bilduko legebiltzar kide taldetik aurrekontuetaz e, arduratzen ari den e, ba, taldea Ricardo Gatzagaetxe Etxebarria jaunarekin batzen denean, oso e, eskaintza zehatz-zehatzarekin joango saio kontu biltzen dituen eskaintza zehatza gizarte ustura eragosteko. Bat gizarte larrialdi laguntzetarako, proposatzen ari diren kantitateari amaika milioi euro gehitzea. Bigarrena, konsiliaziorako laguntzetan, proposatzen dutenaren gainean beste hogeita amar milioi euro gehiago jartzea. Gogoratu dezagun, otxailerako jadanik agortuta zeudela aurten kontziliaziorako laguntzak. Hori ezin da berriro gertatu. Eta azkenik, irugarrenik, RGI edo diru sarrerak bermatzeko errentari dago Euskal Herria Bilduk planteatzen duena da, EAJak maiganean jarri duen aurrekontu proiektuari beste irurogei milioi gehitzea. Hoietatik berrogei izango lirateke azken hiru urteotan aplikatu den murrizketari euneko zazpiko murrizketari buelta eman alizateko eta beste hogei milioi berriz inolako diruzarrerari gabe, inolako babe soziali gabe, utzita, bazterrean utzita dauden iru mila pertsonen gutxieneko beharrak ase alizateko. Beraz, EH Bilduren iritziz, eunda bat milioi euro gehigarri hoiek, bai Alabai onartu beharrekoak dira eskaintza zehatza da, eskaintza zintzoa da eta batez ere eskaintza behar beharrezkoa da austura soziala eragosteko.